Eskoriatzara egin behar dugu hurrengo minutuetan, izan ere Olazar erretiratuen elkartekoek batzar orokorra egin dute asteon, Martitzenean hain zuzen, eta Imanol Beloki lankidea juntako kideekin izan da bertan hartutako erabakien berri izateko, eta erretiratuek aurrera begira dituzten ekintzen gainean xehetasunak batzeko. Imanol, arratsaldeon. Kaixo, Inigo. Bueno, esan dugu, batzar orokorra egin zutela, azpimarratzekoa batzar horretan zer izan zen? Bueno, azpimarratzekoa eta batzar orokorra itzen da bien danetan gertatzen dana, izaten da juntako kide berrixak hautatziana, ez? Hor beti egoten da katramila txua izaten da, kide berrixak lortzia. Oinguen 2 urten indie juntatik eta 4 berri sartu die, 8 izaten die guztira. Dana gala, esan bidana da, honek argua hartu aurretik, ja ibili diela da nien. Horitako bat, esan ingotzueti izenak, Maria Díaz, Maria Dolores Legarda, honei bixak urten indie eta barrixa die, Jose Miguel Zubia Josemi, Dorreta Lezeta, Julia García eta Manolo González. Esan bidana da, honek ja lanien basabitzela aurretik, adibidez, korrikako lekukua, eruna hoienak, Manolo eta Josemi izen ziren, juntako kide moruen, ero Olazarre elkarteko erretiratu moduen, Manolo bingua eruten ibiltzen da, saltzan da bitz, hau da, kide izan edo ez, beti lanien, eta hori da bieda hoiena. Izan be, 620 bazkide ditzu, Olazarre jubilao elkartiak, eta, 200 lagundik gora, 600 horretatik 200 gora, 75 urtetik beherakoa di, eta orduen esan da, zelan kostajako hainbeste, lortziak kide berrixak, gazte asko daukuta. Eta, kontu horrekin lehen hau ibilizien bueltaka, azkenien osatu daue, topera dabitz, eta hortxe, lehendakarixak esan dakoak. Gaur batzar orokorra, hainbat kontukiko itxosue berbagai, igazkoak komentetia eta urten ingo dienak adieraztia holan ez, puntu importante moruen. Importante moruen hori, eta gero bebai azpaimarratuko zelan jentia juntarako itxen dauela falta, eta hemen sozio itxen dira, baina juntarako ez dira puntatzen. Eta orduen hori be azpimarratu bida, baina oso fuerte azpimarratu bida. Jentia animetan da gero, ekintzetara? Ekintzetara, gainera igezko juntan jentiat esan hauen, ni sozio inaz bidaietarako. Orduen, hemen sozio izen bida danakin, ardura danakin. Bidaietarako, txarletara etortzeko, juntan parte hartzeko, eta kolaboratzaile moruen bebai etorri leike jentia laguntzen. Imanol, hortxe, juntakoak esan duzu, 2 joan dira, 4 berri sartu dira, 2 erreleboa eman diote. Horrez gain, antolatzen dituzten ekintzetatik, nola ez, gustukoenak beti, bidaiak izaten dira. Hori da, urtien zerrain bat bidaia itzen dituzte, baitxa egun pasape bai, eta horietako bat fijoa izaten dana beti, Sagardotegira irteera da. Ontxe maiatzien ingo daue, plazak bete indie, dana aldaketa batzuk egon die. Zer dela eta, beti Sagardotegi igualera, beti arratzalde pasa hori zarautzeko malekoian bueltatxua, pixkate, ez dienekatu, gustora faten dielako, baina pixkate, aldatzi erabaki daue, eta horrekin be, gustora ibiltzen die. Dau, jentia edadekua, eguneko bidaietara prest dauela juteko, eta biela bebai irtetzea apur bat, baina bidai luzietarako ez. Orduen pentsau bigau jente gaztian eta jente heldu nausixaua. Orduen danetarako eta gauzia da gauzat ikusi. Aurten adibidez, Sagardotegi aldatu ingaulekutit, urte pila bat ikusten Sagardotegi baten, Zarautz eta dana, eta aurten aldatu gau Irunera fango gare goizien Tolosara fanbiarrian, gero urnietan Sagardotegi eta gero batzaldien ikusiko Hondarribi o Donosti o ikusiko beste zerbait. Hori eguneko bidai edo irterei dagokionez, baina oker ez baldin banago, maiatza amaierarako edo bidai luzexeago bat edo egiteko prestaketa lanetan mintzet badabiltza, ezta? Bai, 18tik 25 Marokora joango die, aspalditxik antolatutako bidaia da, eta aspaldi betezien plaza guztixak, batzuk gaina kanpuan geratu behar izen die, hau da, arrakasta beti dauko. Zer ingo da bien bertan? Hainbat leku bizita itxuste, dunetara fango die lau bider lau autuetan, jentia animauta faten da, eta gustokoak izaten die, eta
beti gehiago eskatzen dituzte, ez? Hortarako, lan egin bida, bai. Egunero ez delako joaten Marokora, guk ere gustora joango ginateke bertara. Bidai ez gain bestelako ekintzak ere egiten dituzte, Eskoriatzako jubilatuek, zer da eskatzen dutena? Horietako bat izaten da bingua, ez? Honik hastien behin eukitzen dabe bingua, beste egun bat gehiago eskatutzie jubilauen tabernako arduradun nahi, eta, aste hartetan batzen die, beste egun bat ondion ez dakixe egingo daubien, suposatzen dut baiet, ze iruditan ikusten duzuen moduan, bete eta egoten da jubilatuen tabernia. Alatabe antolatzen da bien ekintza hau exactamente eurendako da, baina herri guztiarentzat antolatzia gure dituzte gauzak, eta horretan be badabitz. Normalia jentiat ez dau eskatzen, ez? Baina gu junta barruen bingua badakigu arraskata daukela eta, dabiltz eskaten beste egun bat, bebai. Bigarren eguna, bingua egiteko, eta hori, pentsatzen ari gaba, estudizioko bebai, taberniaz berbain bigeda, bebai, eurakin kolaboratzaile moruen, eta abezer egin leike. Gero txarletara, gu gauzpentsetan txarlat inbidiela, bai gure jentiendako eta bai herrixendako. Zaitxik, gure elkartean ez da hau herriko jente dana, baina bebai dau tema batzut, o itzaldi batzut, izelekienat garantzitsua beste jente batzundako, ez diela jubilatua bez. Herri mailan garantzitsuat izelekela dago, memoria asuntua, horrek ez dauko edadik. Eta gero bebai maietzerako daukau programu eta beste txarla bat, dala estafan buruz. Horren buruz bebai, eta horri ez da nausizendako, da nausizendako, baina herriko jendiei be interesgarria da. Bidaiak, hitzaldiak, horiek, urtean zehar egiten dituzten egintzak, baina egunerokotasunean nolako martxa dute jubilatuen elkartekoek? Aipatu dago, ez? Justo epoka honetan badaukia, hainbat irteera, hitzaldi bestelako maiatzien esan dau, internet bidezko iruzurren gainekuak, eta esan moduen, eurendako die, baitxarritxar danendako, eta kontua antolatzia da helburua. Eta orduen, ekintzak egoten badie, jubilauak posi da zela, esaten daue. Gu beti da gauz, aktibidadia egoten danien eta hori posit, eta gute eurakin daukau elkarte lan batzu, dira bingua o merendolat egiten dugunat, eta horri gauzot, eta eurakin oinarte ez gau auki arazori, eta medita horrera, espero dut holan jarritzea. Urteko ekintza jasotzen dituen programaren inguruan ere, okerrez baldin manago, aritu zarete hizketan, ezta? Hori da, lehen hau triptiko bat itxea bien, hau da, urte osoko ekintza danak jasotzen zituna eta etxe banatzen zabien. Oin, pixkate aldatzia erabaki daue, urteko ekintza danak jaso dituzten, ez da batzuk zalantzan egon, ez? Galdera ikurrakin, itzaldia, eta igual ez da jakingo zertaz itzengo dan, fango die, urtia aurrera joanala antolatzen horrek, baina planina inja daukie, eta triptiko horrek banatu biherrian, panel informatibo batzuk jarriko dituztela herrixen zier, adierazi duzku, Arantxa Iregi, Olazar jubilatu elkarteko lehendakarixak. Lehen, banatzen zen tritiko bat, ze ekintza itzen ziren urtien, ez? Baina, etxera jegetan da tritiko bat, eta zer itzen duzu. Angel deitzen da igual astuta eta txakizu zer egon bidan gero. Orduen gupentzau gau, herri mailan bebai, holan jente dana enteratzen da, herriko jentia bebai enteratzen da, jubilau bat orgazela. Eta ingau, bost panel, eta ipiniko dau ekintza danak urte osoku bat. Igual ipiniko dau dauela txarla bat. Ez da ipiniko ze txarla dan, baina urtien zehar, adibidez, maietxian txarla bat, hori egongo da. Urrian, bidaia bat o jubilau emazkaria. Eta hori ipiniko da, hainbat puntutan, eskoitzako puntu desberdinetan, Porriki Olizan, Plaza inguruan, Goiko kalian, jentiak ikusteko eta enteratzeko zer egiten dugun jubilatu bet. Imanol, hortxe jubilatuen elkarteko batzar orokorrek emandakoa, jarraipena ere egingo dugu, poliki urtean zehar. Mila esker gurean izategatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko, zeure Inigo.